Kaixo, kaixo! Bueno, non gaude. Beken? Guazeneko lehenengo estrenaldian. Lehenengo atala ikusiko. Ni prestatzen ari gara orain, eta izkera ateratzeko. Hala. Bueno, ja ensaiatu, ointxe bertan jara prestatzen, ez da zue, Levante, Porkulit, abeste jende dago, zenbat jende dago, desietu daude ikusteko ze kapitulu politia atea dan, bueno, ikusiko deu, eta ez base guturi gare, así que, a ver, ya, vamos, ya. Izan garen. Bek! Aurrezten aldia. Eta, jende, pila dago. Asko, ustez, 3800 pertsona daudela. Hemen, lehenengo kapitulua ikusteko. Eta guk ere, orain deskubrituko dugu, ze ez dugu kapitula ikusi. Ez. Beraz, Egia zen eta ez gogoratzen lehenengo kapituloan zer grabatu genuen. Ni bai, gogoratzen ez, bada estena bat, non Ibaiek esaten duen juberik eta... Spoilerik ez, orain ikusko dugu. Andoniak ere gomezkorta, goaztanen orain arte beti egon izan da gaiztoren bat, aldrebeskeriak gaiztak ere egiten dituenen bat, aurten ere egongo da basak egin horrelakorik. Eta gaiztoren ingurean zergatik aldatzea zunari? Egia, zu duzun ona aurpegi horrekin, haze aldrebesan. Gaur jantzita nola etorri nahi zen, badaude beste pertsonai berri batzuk, eta susmagarriak izan daitezke, Ura, haize freskoa dela esateo, baina haize freskoek katarroa ere ematen dute. Hau, ederki jantzita dator gauza honerako, eta hangoa, elegante, polita, isilik, zer egongo da pentsatzen nua ere. Auskalo zein da, horten gaiztua. Haze emozio, Andoniak ere mozkorte, eskerrik asko. Zuei, eske. Hortxe misterioa airean geratu da, ikusiko dugu zer gertatzen den, ikusiko dugu gaiztori badagoen edo zer egiten duen. Emango dugu play.
Guazenen bederagatzen denboraldiko lehenengo atalari! Eskerrik asko tolestaten guztioi. Mila esker